Kaixo, lorea naiz eta Parisetik leirugadiren olerki bat irakurriko dizuet. Umeok, hurbildu zaitezte, kontu hau serioa da. Entzun nazazue arretaz, irakur nazazue adi. Bazen behin, izan ziren birritan, badira inbatetan ere, ondo konpontzen ziren buru eta bihotza. Bai, bai, gorputz berean, bai. Tira, ez daude beti ados, baina lortzen dute sentimenez jarduten eta zentzuz maitatzen. Sinistu nazazue, hau kontu serio bat baita. Naiz eta ukabilak nasai eta irribarrez kontatu dizuedan. Zuei, natorkizuek kontu serio honekin, helduek ez bainaute serio hartu. Ez da ezer ulertu. Txikitasunez, irakaspenez, handitasunez.